Ieu, Yep. gabon, Hola. atzalde hon, baina atzaldetik gaur ere Ba, pasatzen nahi gatuk, eta... Zer Ba, guztate? ondo, ondo. Ondo, nervioso? O ez? Ba, lazen txa, zer bai Vale, vale. Hemen, zete gaztiri beti zete pixke dola, ostia, hemen raru ezela geho hitzetzen hasi orduko ja lasatu ozeate, baino. Ba, no. Bueno, Neurira hasiran kostau jezitek, ja bengo galdera izartzen nagoen ja erreza, baina hasira baten de, en plan de, baina ez nola hasier dira, ze kontagarriat. Orduan, irutu zitek bideoklipe aztego zea hon badala, asko gustau zite bideoklipe. En plan, kistok raixentzik. Bidei nundi ertentzian, o ze tipota. hor, azeran disku bat egin duen itzuli naiz diskoa behira, bi aurrera penkanten gitxen. Bai? Lehen naiz nuen bezarka bat, da hango bideoklipin entzon pertsonek. Mhm. Dana paisaji eta hola joan, elortxan bezua. lortza saltzeko, baina. Eta ez aztun, letriei segibiz nahi ginen pixket, lanak bizitzen dauken eragine eta hori eta pixket izlatzi eta ni uste fitxak egin asmo gendula eta, bueno, Mm. gero ondo pasa ginen bintzet. Da, behire da hona gara pasau bat dimau, Bai, bai, bai. Erre, oinan, hasiera ikusten etxe da, bueno, bale, hau nundi noa juteke, ma, gero ja, jata elortxe, jata buru, ezea, zartze xorin da, fregonikin rapa, bateko, ondo, ondo, ondo. Erra. Ba, ja, pixket, zea, hasi gatxukela, eskago justeten naek, zeuen buru aurkezteko pixket, bale? Boni, zera, asko jarra zatela, baina, bueno, ez hau zautzen jendintzago pixket zeuen buru aurkeztu, baina bai, interesatzen zitekela batxe, pixket musikekin dauki usten erlaizu jakitxi, ba, noiz hasi gineten, zeatik, nola, hori dana, bale? Bueno, ba, Imanol, askoiti gara, tomar urteia, gaztik ez. Hori broma interno bat, lasai. Eta, bueno, musika aldetik beti hola musiki gustau, aiture bai, gitarri, Florian, bueno, eskolan. Hor, ostirel eta zapato daitezen umintzago, jolasago, Alai batza hori, ez? Uan. Ale bat zapatu dago, ostirretako, ikuta ja izena, baina, bueno, bai, holako baten, klasik ematen zen hola, klase handi oi, otalau, pertsona otalau, eta hortxe, pixket, azpaitik gitarra klasika bat etxin, eta, hori, hortxe pixket jotzen hasi, lehenen urtetan, lagunekin, ezagunekin barra taldi iti nahi, baina, bueno, pixket luzea bira etzunen zerre ertetzen, eta, pixket lagai nun, ezan, karrera eta abar, pixket lagai nun musika, eta gero indala, 3-4 urte bazitzen lagunein, eta indala 2 urteo, bueno, lagunein baita elortxa egintzen gazo, eta, bueno, ja hauekean, bueno, pre hauek zan hortan, fitxarra ezela, ez? Bueno, gutxura era hori musika aldetik. ni, musika eskolan hasi nitxean, 6 urtein, 8 egin, dana gaztegin gara hortan, ez dago. Da, hasi nitxean solfeo ikizten, da txistu guen nire instrumentua. Txistu egin, nitxean nire solfeoko urtiek, harmonia estudio nian, txistu egin segitzen nian, eta, maoz bat urte egin banaugan, gitarrako zera hori, pixket, harra, lehen guzure gitarrezti zoganik, Aitor digizena, Iparra izan jotzezian, zera, Laskano egin da batean. Haren referentzia egin dare harra baneugean, da han hasi nintzen gitarri gotzen. Zen nintzen, Nestorrein mata esen, egizten. Nere bai pixket, baina, bueno, pixket aregin hil nintzen. Eta nik eukin edan olako harriago egin intentu bat, grupo intentu, baina etzien erten. Eta gitarri pixket aparkaut egidat urte mordut. Gero trikitix egin hasi nintzean emetzi urte egin, da gero ordutik ona trikitix egin hilin dago geixen aldin. Eta tarten, lortza egin nian alago show bat challenge show izena zean. Ni gitarrin da soinu egin, da kantaut eta hola gozea bat, da han ertentzioan berrez, izozein berde hau. Izozein berde horrein azentxan pixke gitarri egin, da azkenengo 3-4 urtino, baina hauekea behire eta haueken barron, gitarrezta ez. Izena nondizit horrek? Kuriosia ez? Gu ensaiatzen ginean, ja rekorrido bat baginen menkian, zean, ensaiatzen, eta izena berginen. Leheno, eten, zen ginen. Lista eta eten, baina existitze zean talde horrek. Ja.
Eta niko harrilego izkaun nitxuan alago brainstorming bat, ostegunin soziain afaltzen eginela, eta izene jotze eta izein dio bat, eta pixket olago galdera erantzuteko zean eginen, da hau gertzen zen. Ja, grazioso ez, en plan, kanpo jendintzate hortako aukeri bat, gaur hauek jotzei be, da, zein ditu hauek, ez, da, hauek, da, zimaz, txistozuek. Ba, hortiz dut. Eta gero bost letra, bost kide ez, eta, bueno, pixia bai. Horea, neuromarketing, de hori. Hori, Miranda behetza hartzen marketingek. Etxe hartzen. Ez hori, Miranda egitxe zabaiat, nik gure taldi kaban egineanin, bost letra, bost gatuk, boen lau gatuk kantanti lain dulago, baina kantanti bilega txaudek, ue bat zaukeo berdixen, da nik neu bakarren etzat hartzenea bai, hau dana, pentsaute ziok, etziok pentsaute baino hola hartzen dik. Komposizioa talea pasa horretik galdetu nahi zuten ade batxe, ze etiketain definiko zenukete hauek? Oso generiko, rock, baina rock barun, intento batzua, tipo country, bueno, ez da, akustiko barra guk hasian country zaten gana, baina, bueno. Kantun bat hau ez da zio golago, baina... Eta... rock. Nik, ez jatean, guri holo galtze gure normalin izaten jo, guratzen genera iso guk. Ja. Zer, otzuztu bat zuen eta normalea rocka esan da pakizitek. Gitarriztuta baten, geixo zehaztu berdik eta etxea, ba. Baina ni izan rock zeakin, rock etiketik konforme gatzen hau, bai, hortik zik, ez? Bai. Da, bueno, etiketan are, azkerin, da, eguel etorriko zite bate esatizik, bai, guk technical death metal melodiku txea, da, oso ondo, hain definiute daldi maue, bikain, baina, ez tek derri horrare, ez, azkenin. Ez, kantutik kantuaren dezente aldatzea, ez da, baina. Bai, ziogela gauzo, etxegat beste ino esan diuzte, baina neuri toke hori matezik elortxan ahotsak gatibu gipuzkoarra, zela, bazaue toke sarduiero minimoa, bazauke, nahi beste batzuk esan zide hori. Jo nola guzti uste. Lelena ez naizela eta hoi garran ere ez. Eta, nahazko esan dik. Bai. Bueno, bere zertetze ziok eta antzakikoik eta... Bai, ez denezaten imitaixo bat dirutzen diri, baizik eta, bueno, timbre antzekotasun hori baukela. Vale? Goazen ja esaten nahen materia sartzea, vale? Nola komposatzen ju kantu gaueken? Nada, dimozte jungono galderi zehazten, baina hor lakoia, da ja zeuen hartin arrelau. Horre honuan, hauek egizian pre-Miranda fase bat, ez hau Miranda fitxego baino lehen, eta riffetatik aztegitxean, igual neu aztenitxean riff egin, gero baterixea jotzuna peinatek, eta, bueno, baterixea jotzetik aparte, belarrexe eta musikala eta oso hona zauzke, eta areke asko aportatzen zian alde hortatik, eta, bueno, Etxeberria eta elortxak aportatzen zian, da, danan hartin, alago zea da DJ-ina. Riff elelego, melodixe gero, eta azkena letria. Vale. Eta ni neu melodixe atatzen ari ez asko sufritzen nien. Osa, riffe igual lehenean, ez zita hainbeste kostatzen, baina horren gainin melodixe egiten da, baina da elortxak eta askoz geixo aportatzen zian. Eta letri azkena, bueno, ni bertzolaixe ere banau, eta banaian hori ingo nula, hori ez zitean aparte orkezka izaiten. Gero Miranda sartu duan taldea, eta gure lehen geneuzken kantu pixken moldau itxean, da gero beha azioan riffek eta ekartzen, ez? Bai, gehien badakeu, esan hori biera, sortzeko. Da, kanto batzuk igual, nik kantatzen denez baita, igual pixket pak bezala, bueno, kanto ez egidea, bale? Pak bezala, letra zoze, doinu eta gitarra, ez? Baina horre pixket limitaite baita gitarri jotza orduan, ez? Ezkenin kantat, aldi behin kantaro aldi ma, pixket limitaite, ez? Orduan, dagalde batetik horiek, eta beste batzuk, riffe gatatzen bezala, ez? Riffe gata, bat doinua, letrie, atxolake, normalin letra bilota bat. Bixon hartin iletxe hau letrak, oza, erdigana bat bezala. Orduan hori bi bide horiek, ez? Bat igual idea melodiko dona, ez? Eta ja pixeta, eta gero beste batzuk, gitarra riffetatik hasi, eta danon hartin, lantze hori, ez? Bestik bai, esan hasiera gure landuta, ez? Bai. Gaur honin izan hau, principalki iaiz, ideak ekartzen juna lehenengo, da gero pixket, dana hartin moldatzen txau. Ideiak etxetik etortzen juk, beti, ala lokalire landu izan dauzte zehose? Oinarriba normalin etxetik. Gero gehiago hori, bainatek, bueno,
asko aportatzela baita zentzu hortan ez ja bakarrik melodikoki, baita ritmo aldetik eta bar. Eta, ba, igual, ekartzen riff bat o parte melodiko bat, ba, bueno, nazan, gitarra aldetik ritmiko bat, ba, lantzea aukerin bateko baita ez, minaten ritmo batek, o idea proposamen batez. Zauta ez, elkar elikatze bat ez, esango. Ba, elortxak melodixek atatzea gordundaren bat zegoen erraztasune, eta areke, da, etxe berriak adibidez, lehenengo zeko, kanto bateko idea principala rife beriguan, adibidez, bajugin atazian, da, handik tiren ginean, da. Ba, principala esan bai dudek Miranda serie eta beste anok segitzezu hau, baina, da benti dudek. Ondek, zean bat, kantu bat, melodiki gertzen digena eta ez riff batetik, melodi bat izen degena kantu hori sortu ikena. Neuri ez. Osa, nire idea datozenak, dana riffeti aztinu. CD honetan ez bentzet. Gero igual urrengo CD-a lan egiteko eri pixket aldatzen egelako, igual zoze idea bat bado, hautzan doinutik atata gitarri, baina lehenengo CD honetan ez, esan dueni. Vale. Ez nahi itzitek, ertetzen. Osa, meloditik gero riffea pasatzea, orduan. Ja. Vale, eta aipadu uste bat izan dek harmonitxe ikisi goala, ez? Horrez teori musikal minimoat baukekela. Osea, dire kasun Imanolik baukeken nozixo hori. Ik ez dauek. Nik asko ez da, nola, ez da, nondi etortzen, baina bak ez zozea, baina ez da teori harmoniko nolo ez ez? Igual zueko, no? Ba, ez, ire kasun, honek atzen jun ideak eta behin natural ertetzezizko, beha gitarrekin jontzen ertetzezizko, eta etortzeanin, behinantek teoria alde hortatik esan behar teoriko paka behinat da nik gehala. Orduan, Miranda ekartzen honi, konpasetan sartu, zeak, pixket, akordiek aldau iguelez, baina hemen hau itxema dut, besti itxema dut, eta hola. Galderin bigarren partiek eixozik, erabiltze usten hori, ez? Ba, igual, adibidea jartzatik, ba, hemen 6. grado menor bat berdi hau, gero 5. maiorra eta azkena behaldu goia, ba, nizertzea 6 minutu batea zazpiarrin da lehenea berriz, olago bazio golagoik. Hola, esan da ez, akorde raro jotzen ditugula, bai, Vale. baina, eta, bueno, gero igual erautzi eta zozea ez, baina, ze akorde da, idea eta nundi datorren basko hori, ez da, doinu idea batetik igual, baina ez da doinu kantautako bizi, eta, bai, ez da, oso ondo nik neuke nola esplikabaz, hori asko gartzen nola... Bai, nekasun, instinktioki jutezatxik olako jugada batzuta esango jau, baina estek gure... Ba, estek bilaute gozen. Ba, hemen hau bestingo ego, da, ez zego lau. Vale. Ez hemen askotan euk izen dia un debati, ez? Batzuk, esate be, teoria asko baldimak ego, teorixekin asko zehatxe baldimak, asko kontatze baldimak, ire kantuk, esabai hau, naturaltasun hori galtze bela bezala, ez? Eta beste alde batetik ez baldimak pentsatzen teorixekin, eta azkenin barrutik gertetze egin hori etxe baldimak, ba, naturalo edo organikuo dekela, zela betiko debati, zimaz, zuek ze alde hortatik ze iruzuzte. Ni neu teori partegu izen da, ni izan dain azkenean horrein pixkea hauze banatxiok, De hecho, gurin pasau izen ziuk, igual Miranda ekarri zehoze, eta nik igual nire teorixen karratu izaera hortan limitatzen bezala, hasi. Gero Miranda igual izatek, nahi txiki izatzen da, azkenin arrazoi zoek. Claro. Porque dana ez ditu legiek esan behau. Claro. Oin, ni pentsatzea jakin depetia da, ba, emateik beste herramienta bat, ez? Oin, kontzitzi horiek imerrek, ez limitatzeko. Baina ez azkenin tipo, oina gorratzen ez batena, esan tipo, si, ez da, si gondo zona erdik, jota, ez gondo zonatzen, ez? Ardon, hori, akorde extraño, raro horietan sartuta, zik ja ondo zonatzen atzizan, ez? Ez da egon etzan kinta, da beste zoze, baina... Vale. Hau gauz batzuk pasen, ez diaz, jore, pasatzen. Ez. Ados, ba, ja atalontan azkeneo bi galdera zozkeat, bat bagi ustez imaginatzeat zehoz ikusi galdi moguzte, bagi ustez zein dan, egixen nahiat, gaina bizaudete, así que hauek zerdek, demokrazia bat ala diktadura bat. Ni usteat, egoskorrenan diktaduriala. Vale? Hor, ikusi berdeu, egoskorrean izema rotatzean, ez? O beti guela, no beti aldatzean, ez? Ni usteat, gure grupun da, gure funtzionatzeko eran, benetago ezetzak, da benetago baetzak, importantzia dut dela. Bate benetan baetzaten mau, benetan ezetzaten mau, kontu hartzea hori. Nire ustez demokrazi bat,
baina egia ez, kasu batzutan igual batzun iritzilek pixo goioak gela, baina ez pertsona beak ematiolako bere buru pixua, baizik eta beste batzu igual beste ematiolako, bat emati ez, pixo gehiago o segitzu igual ez, idea hori pixo eta ez. Bueno, normalin danu hartin, erabitzite gauza eta atxola esatu nahi, hau etzite ondo iruditzen batera ez dago oso garbi, ba, Ja. ados eta fuera. Bai. De hecho, adibidez, diskoa behire, gu behatzi kantu eta egitxean diskun, baina 13-14 kantu genuzkan. Da, zein egon disko, ze kantu eta diskoa, garotan ez gatxe bada doz. Claro, normalaek. Orduan, kantu kate hori diferentetan bezala jarri itxean, da batze, hau, nire ustez derrior bai. Da beste bat egin gueltzaugan, neatik ez ondara igori bel. Baina batek derrior bai ezaten hau. Bai, eta singelakin bai, singelakin, singela, bueno, deno kantu ezein eta adelantu ez, eta pixket hiru pertsona begotu eta aurre genuen azireniaz. Ostia, nahia gustatzen zik, honek ondo zona hori eta beste batzuk, beste argumento batzuk, ez? Claro. Eta hori, ulertu hemen bat ematen argumentu bat pixo gehiago zagelako, fetxako, eta, bueno, bai, baina normalin dano harti eragitzen. Talde dinamika normal bat izan behar. Bai, bale. Bai, bueno, egu pixket gaina bi izen da beti erraizetekola saltzeo gertatzea aldi, baina kastu honetan ikustiaten ez diaten lortu, ez zio problemaik. Ba, ja, pixket atalontako azkeneko galderi, bueno, eske, kompozizio arlotik esaten nahi zinetena ze kantu aukera dut, askotan zailek objektibo izetie. Adibidez, igual, ire kantu bat, ire ideia batet gerten dago kantu aldima, beti dauk igual kariño geixo beste bati baino, ez dago zertan hola izen, baino, nik uste askotan hor zailekela danok objektibitate berdine eukitzie, da ezati objektibamente kantu hau, honeatik beste hori baino biodek. Bueno, gure kasu medio uste objektibitate hori pixet aldazala grabagen momentu beta gauzak, ez? Bai. Ze igual hasieran bat oso garbi, gero besteak hori, kantuk ezaten mensajeatiko ikusten nula, zedi izena emateak orduan, o baita igual hobeto paratze zula eta bat. Eta ero grabagen unin, kanto batzu igual lokalin, guretzako, onak zienak, grabatzeko momentuen, por lo que sea, ez, asma, o igual hori txipe aldaen nolako, igual etzien jaulako prioritaiuk, osea. Eta gero, azkenean igual kanto bat, igual gitarri jotzen giztu ondo paratzek, kanto hortan, baina besti igual kantatzi etxio alo grazi giten, o aldrezkare bai, igual kantureko giztu nahi, baina mirandan igual aspertu jaitu. Hor azkenean norbeak bere erabizidik eta... Vale. Azkeneko galderi atal hontan, kompozizioekin bazago lotura txiki bat, baina berez ez enzi kompozizioei buruz. Sonidukin ze plan? Oso zibaritak zeate, oso... Mirandak ez etzateik, barka hori ezatea, baina daukeken pedalerie zein dan jakin de, pixketi huel bai, ez? O ez? Ez, komodidadia. Komodidadiatik. Bai, bideo berez marxala, bere pantalla egin eta bar. Bueno, gero kantotan efektu sartzen nahi niton, eta nik kabezala aldatzen nahi niton berez. Eta hori, kabezala behire, balula ez deize, o digitala jun, eta... Bueno, hotxin. Digitalea. Bai, sonio aldetik, bueno, guztu da, baina ez dira denbora nahi guz harture, ez? Sonio hona atatzeko eta bar, gehiago, hori, efektu sartu... Ja. Versatilia hori, ez? Eta komodidadia, ez? Komodidadia, da hori nik inbidiz behitzezuan. Hombre, normala. Hoi da iziztean. Bai, nik inbirisek esen alde izan ematen zigen. Egun ematen, eiberko gaztetxin jotze alde mauzta? Dehontza baten inoiz. Ez? Vale. Ba, Miranda earki isokok hiru eskailera tramotan gora, da, a ber, zein egizotzekin ire pantalli eta ire kabezala. Zeku jungitxianin, hostia. Horta batxe iberra berrik, Ja. Horta honeko zatzen da atxak. Baina hor, demokratikoa baita. Hor, bai. Hori nahi xe. Bai. Gage lautzizio. Baina esan egatenek, hostia, gu jungitxian ara, da, claro, bi mesa bugi, bautze, kabezea eta guzti, berroi kilo pixatzetxi, da, gehi pantalla, eta petxa gainean. Hostia, igual olakotako digitala, igual ingura emer. De hecho, no. Eta gero azkenik beta pokia grabatzea, adibidez, behirak liak honen grabainiton. Claro. Aurra behir ere, bueno, gauza prepatzeo dira aldatzen, ez? Pixket, oinarrituta baita... Isto joko bat, Bai. Txarrena hori, demoriz hartu ertza hola, eta askotan ez dela demora hori, ez? Dana probatzeo, eta bar, ez, bueno. Neuratxo, pero eroinde, plan, nahiko merkide, baina baldeton, hola oso zebak izena, bitiko podgo hau eta go,
ja digitala, baina ez hain pro. Ja, zeo zertan neue ja, zera, pixket sartzi nahi, Beste nanokortex hori Nanokortex horre hor ja, hostia, balixorik. Ni nahi diru gutxi paute, deitzalek. Diru, Tonex eute daula, ez nola, Jakita ona. Tonex. Tonex, betu osoat horri, betu osoat. Plugine uste daula, baina aparte ni plugine egiten, no? Baina uste aparte baola, peal lantzeko ma. Betu osoat, ze, Igual ez hola versatia, baina... hemen di bihaztea zehazau bat, berbena talde batea sartu ez, daka, hor ja, ezin dira nea plixen jun, hor berdia ja, zehose, etxan, kaja baten sartu, da, gaina eta nama hozikina. Baina, alare, sonido asunto hontan beste zea bat ziok. Zibaritak zeate, adibidez, zenbat agudo bakoitzek, zenbat grabe, ze gitarra agudo, espektruek, ez, Ja, Zara. a la mierda. Bueno, gauza pendiente bat, ez? Baina... Bai, hori momentu ez. ez. Hor, azarratzen di urruti, atxe, tema horietan bitzen. Vale. Hau ez da juzgatzeo, baizik, eta intereseako gure taldin txauke hori behitxute nik. Baina, egoten jo batzu zetena, bai, guk, nik jartzea dan plixe medioi gabe, ze besti medio oso jartzea ordun espektru de puta madre da. Bale, bai, pentsaute hauek, oso ondo. Guazen teknikin atalea, nalea? Lelo galderie, baldago beste teknika rutinaik. Ego, bestera bate galdeute, gitarri eskuten hartze uste nintzen jotze uste. Nik tenia rutinie batez. Nik ez. Seguletu hori, ja. Nik zoze bai, da, baina ez. Orokorrein ez. Nik bueno, gitarri pratiatze gora pixi xeleduria, hori. Espliaiza, hemen hombre, hortako de gau, Vale, ni nahiko antikover... bueno, ez da, antikover ez, baina etxe gustatzen bestin kantu ikastei. Vale. Inoiz ez den, de hecho. Inoiz, bueno, hasieran igual zozea, baina oso gutxi. Eta nire hobetze goeria, bueno, igual askoz Montelo izen legena, baina da okurritzen zen gauza jotzia, eta bagoetzien aldetan gauzaio, okurritzen saio, ez da, aldan hitz ez. Bagoetzien... Pausura gehiago bezala bat dira, ez? Bai, ez da bilatzen zen gauza saio jotzia, bai, zik eta... Horren horratik, bixi xelebreanik, Bai. gitarra gotzen da, zoze, ostia, hau, probarria, eta... hori. Ideak jotzio... Egize de coverren arraru dala, ze askotan kantu bat ikiztik, ja teknika hori, eo kantu horrek eukilizke txiken, zea balore hosek emate txik, baina, bueno, kuriosu, Egidea ez dela kizton teknika komplikaren jotzen, azulpikin eta hola ez gerezte jotzen, ez? Baina, bueno, bendinek eta hola, okurretze txagena, eta hola, ozai. Noiz ikisi du kantu batzu, ez? Ez dela ikasten ez, baina ez da nire, eta askotan gaina debati gutzen, ez? Zeta aldin, ostia, cover bello jo berritxea kontzertotan eta ni... Neratik ez, Bai, alde hortatik, berezixe baiz, esan egin, nik beste izautu gola, hartu gitarria eta beti zoze berrexen bile, zoze berrexe atai erten jizagona gaina, nik nago lau izen, ni gitarra hartzen denin, Eizek, hau kantu jotzeo bat juri bat zogat, Igor mantenimentu ere izango, etxaila. Baina, bestela, metalian kantua jotzen aztea izo, nik batzo bat utxure hori. Jotzeotan, eskalaik eta ez diatik jen, bazerratik. Osea, ez diat alde hortatik asko etzoa topa izen, nire burui mejoatzeo. Gero urtetan geldi honak, zango hau, emizortzi urtetatik gauta bostea praktikamente ez diak gitarra ijo. Orduan, nire burui onartu berri zentzuat, emizazpi urtekin egota gotzen nula, gota zazpikin baino. Da, barka itzot hori nire burui, eta konformeratxo. Orduan, ez diak batez ofretzen alde hortatik. Vale. Eta zein da zuen teknika favoritua? Ni igual palmutin hola, zozen, bai, ez dela munduko teknika zena, baina... Palmuteagin, todo Dios jundek de 0 a 100 esateana, unik palmutea errespetua. Nuno Bentancurt, beste honek palmute asko ditzela, da roi hori zaila. Nik favoritu zateotan ni agartzen hau 14 urtegin, hasi gitarregin, da aitzek, Gorozabel aitzek, Lazkano nire kasun, lehen guzun grupo jotzezulago, da, zema eta azkarro aitzek eta hoxek usta dezak ez, da igual tapine aitzek eta, ostia, hau zer da, da, favoritu zateotan hoxe zago ni. Tapinea. Total gaixi gizta hori, ez? Ni tapin bat behazte gotzen, eta gero... Ni bat, jozea, baina... Batu bideo, bueno, gara lagoa, baina bai.
Favoritu hori izango jau. Bai. Ondo jo, ez. Lasai, lastea jako allo horra. Ez, baina esan favorituna egize den nik gaztetan bat, asko txoatzen inula, etxeat. Tapineko azkar jotzio, Juan Gilbert bati behire, Bai. eta hostia, eta solu igual, oian dizegidan, ikustek eta flipat llegari behire ez, hortik, nik zin, favoritu hortik. Vale? Eta basiok teknikan bat, saxau zatena ikasten da, ez ustena lortu da, ez dela, porkulo hartzea, ja nazkauna honekin, o etxik hartetzen, o... Ni bai, ni eskubiko puaipe, izate espainola hartzek eta hor, nik utxietxi ginean hori. Osa, ematei erraza dala, izate hori jogea nik. Bai, sí. Aztea izan, hostizek. Ja. Hori bai izan den etza hori ez, eskubiko bietzana, ezin jo, etzoa, igual denborare berraimet eskaini, baina, hola lele impression desente atzeak egin eman izan ditela. Eta egi, Manol? Ni neuk, praktikatzeko era horrekin, ez da, etzek urritzen swapin o ez da, teknika arraro ma jotzio, normalin etzek urritzen orduan, raro nire maian ez, baina, ez, zaunu ez da. Orduan, unai jodio, inau, hartu gitarroa, da, venga, fingerpicking hori, ikusti nahi diau. Hau hola, eki. Elkarrizketatan etantzio galdera hau, eta danak puteatzen txia, ze kostatzezak joizak. Gego, auke. Gai zeman usile baitxa. Imanole ondoen di, Imanole gantzeman zio gazuntu di. Nina, gego beste zoze batzio. Bueno, vale, orduan, venga, haure jotze duek, así que ya hemen zeu pentsau zuzen berda uste, vale? Ja, gitarra besita itzi nahiat. Vale, bazio kontzertuten ensaiotan bai, baina horrekorrin kontzertu momentu tensu izetek, ez? Ensaio bat baino. Bazio momentu horta alau horretik ja mentalki preparatzen nahi zeatela, en plan de, bueno, bazitore parte hori, preparau hai. Ni bai, nik azkenin bezarka baten azirik kantatzetan ez, eta kontzertun zier, koru batzuk eta edo, menezte kantatzen barin. Bai, bueno, prepara baino gehiago ura asko berate hori ez, beti berriz edo kantatzeko, eta... Bai, gehiera tensio punto hori horre ematen. Egia gero jendik askotan laguntze duna kantatzen orduan, bueno. Bai, zure gira zen jutorreko, bai, pasatzen, justu kantortan. Kantortan hasieran, sorpresa hartzen pasoita, bez? Jendik kanta jeulako? Bai. Latza. Latza hori. Nek asun berriz, nik nervixo gehixena gitzetxeak, pedaleran bat baino geixo zapaldu erretxuten ino izete, Natxio distortzio normala egin, da garbire pasa erdiat, baina zea jarri hartzoa, reverba, da horre otenak zeana. Hor nahaztea da izete Ni hor batzutan bai, batzutan hanka handi gixeo, da kontra gauza bat da bai. Horre emazi errespetu egon dine, o kablier, zapaldu da kabli laga, o bestela parti gezola parte hori. Bazio partea digo, zozoa belearen, elortxa aprobetxatzei grupo presentatzeo. Bildura zoten hau ez nijo horreten hau, haren zezan egunego, igual. Izete bati agarra jo, ez di agarra jo, eta zea, baino. Ja. Bai, hoxe. Gero, rekordu zau bat, musika eskola garaixen da, hasi nintzen inda, beti emanaldi bat urtegu garako da, zea egitxean jotzen, Led Zeppelinen Starway to Heaven egitxean jotzen da, solun aurretik zapaldu inean kablia, da kablia ez da egiten. Ostia. Gehan nitxean kakart bexegin, nizte ordutik betela dago zea bat. Eso ari zen, eso ari zen estrategia bat solo jo berri ez egitzeko, en plan de... Nahi gabe, Gio jo berri ginean. Ostia, ondien librain zeate, zeba zaiak gehi Manole parte hori hasieran, osea, urbile jutera honi joko ustela, lehen esan di uste spoiler txiki hori zau bat. Orduan bat librain zeate, oine, ze pedala zapaltzen ezin jaut jarri, urai. Baina, oingun bai, ja gitarri hartu da zauze jo behar uste, bale? Orduan, hone gertentzian, hau beti esplikatzea daula, bale? Hone gertentzian tapinaren testa izenakin, bale? Oan, bai, joizak tapin bat. Hau kontura honetxean jende askok de puta madre jotzeula gitarrian, ez dagoela zerta tapin bat jotze jakin, ez? Orduan, atanean rifardoaren testa, ekela rifardoa jotzie. Eta gero kontura honetxean, badaola jende bat, igual tapinera potolik ez duna jotzen, baina de puta madre jotzeuna bat bere rol jue. Orduan atanean arpegioaren testa, orduan duzu, hiru aukera. Tapin bat, rifardo bat, o arpegio polit bat.
Aukera bone eustena bagoitzek eta banamanan jo. Iesi. Banana? Bai, banamanan. Leleo bat, da gero bestia. A ver, ba. Kontu burun emateke bazpar, Igual arreglo plana. Oye, Rick bat, ze CD-ku o zoze... Inagena. Man... Nagena kolegek. Opa. Latza? Todo esto. Hori dek, izan Izan. Osea, kanto horrek eta ze inbazio eta hango soldua. Bai, de hecho, kantu esaten una hasieran igual nahiko top jartzen nula, baina gero grauta gero igual pixket eskari batzuk, ez? Bai, beste kanto batzuk berriz aldrezka, Zan bai hau, bai, azeran uste ez diela haintzeak eta... Ni, da erroin, miran da hilelen jotzeo esan, da ni hober. Venga, dure. A ver, tap, aitzek ez? Ai, aitzek. A ver, Hau, ne gitarra, ez duztela ba? ez duela zei. Venga. Bueno, nire gitarria, gara utzi utxeo, baina pastilla joditu zo ba, eta hon mirandan bihar nahi nahi nahi, baina... Hemen, aspaldiztian jo, baina tapine esan diaula, ni ibezelaxea zeintxean, zutarren a muerte esan bai hau, eta lehenengo, osea, emozionari etortzagena jotakeko, zera, ez da, Bai. solue, ena, akordatzen hasi egin da, baina, zera tapine, hemen aztegoan, ez? Bai? Hala. Akordatzen nola zeitzu. Puta madre, Bai, az. Bai, Gero, hirugarren... bai, serioan, solo una serie. Taka. Bai, hori da, ez? Hemen, Horiek. bai. Azkenin, subida bat, ez? Ba, gu irizti hoitzen. Ja. Bueno, en fin. Baina, bueno, tapine da, pixke guarro jota hori egin. Ondo, ondo. Ne, azken ez dezio, nik ez dia dosti jotzen, hori ja zehose jotziek, Azken andro baxetan egitxan izatu, nik ez dia dosti jotzen, da zera, bueno, Ba, ez zehose. Bai. Ba, ez zehose. Baina, bueno, zan behau, solo zea zailenak eta haueken miranda batzen jena. Gezurra. Okurritze zagonak. Bat, gero toa horren zein bai okurritze zagonak, eta listo. Ja. Ba, beste bi galdera zauzkeat, zea hontan. Emetza gaiek eta... Bale, bietz extra bat euki beharko bazen duten nun da zeatik. Nik ezkerrian, akorde raro jotzen segitzeko, baina... Eskerrin nun, lan, ze puntuten. Hemen, potolan albun, Ez ja jartzen hasita... Txiki. Txikinen ondo, txiki luze bat eharra izango gana, eta hemen kiston biez luzie, txikixen albun. Etxate, txigixe eta luze etxe biztegi, Hori da. Nik garbi ezkerrekin. Da, Eskerri matia. eskuixe alperri etelako, básicamente, esan diat, lehen Ja. pikine eta rollo hori izten niri, eta ezkerrin, bi hauen tarti, no, izango ban, bestela kanpoa gio, jatze gitzaiat. Jo, ezkerrin behintzat, garbi. Kampo hori, ba, liston akorde zaite, no? Bai, ordu nahi izango ban, nahi eta ezin, baina, bueno. Vale? Zau, galdera graziosu ezin, maz. Bera, tipo bat behin izan zian, beak, nahi ziela hemen tripan. Orduan, jotzen nahi bala betire, zera, mendigo lan moitzeko da. Ez que jendi la hostia, Baina originala ez gaitu. Ja, normalin dano hori izate uste. Eskerreo eskun, o hemen, izetek, zera. Vale, eta, hau, pixken soinukin lotute zio, baina hemen galdero hemen sartzea bat, Zue kontzertu batea zen aixo izango zenukete ematie, bale? Gitarra txar bat, amplion bat egin,
o gitarra hon bat amplitxar batekin? Nik klauso du. Nik gai. Ara, hauz Favorez alkarren kontra hon zaizte, favorez alkarren kontra hon zaizte. Batea o Lele izaizak. gitarra txarra ampliona. Hauz gatxo. Ados haute, ez ez nire zuen ados natxo. Nei irutzen normalena hori ala. Berez, galdera hau asko, bai, berez asko matizaule gehen galdera baek hau, ez? Zerdek gitarra txar bat, zerdek ampli txar bat, soinu teknikuziok, claro, igimale ikiston ampli eskaz eta soinu tekniku marabila getie, hori posibleek. Baina nik orokor baten irutztek ampli hon batek sonidu atako ikela. Gitarra hon bat ampli txarrakin... Bai. Kanpoa beire, dudei ez. Norbea jotzeko, akagoan gitarra zema eta hori naixo. Baina kontzertu baten kanpoa beire aiaiz, azkenin ez? Ni neu esperientzia bezala, hau ez da asko konta, baina gitarra hau erosi nuen ezan, amplifikadora on bat edo zen, transistoretako amplifikadora, baina konparota 10 batioko hasierako amplifikadora ez, eta urtetako bezala, ez, eta ibiltzi nahi, eta horren amplifikadora hartu beste gitarra elektriko, 1 euroko gitarra eskaz batekin, ez? Jo nunen, ostia, honek, ondo zonatzeki bari bale, Anei nahi impresio, ostia, txatar zonatzeietanak eta ez da hori, ez? Bueno, esperientzia horretan oinarrituta, amplifikadore ona o... Bai. Ba, eske, naiz da gitarra hona duki, amplifikadori txatar zonatzen maik, eske txatar zonatzei. Igual atako xok, bizket, baldin mahi jokatzen, pastillak inda eguela atale gizok ze baino normalin poka hostia. Ba, urbilen itxik, bale? Hasi, beste zeto atzean. Venga. Bale, laste torre honak. Eman, egurra, lasei. Venga. Hasi gure. Dale. Gitarra buluko berdi eta... Oiga, a ver, letria, ahora zen. Venga. Bizitzaren zentzua une hau zoi bat da ze konturatzerako guztia amaitzen da zergatik lagunei gure esan behar zenba manko zenba negar bidean zehar iritsi da egoak irekin zegan bizitzaren lehen argizkietan nahitazkoa den bidean norantza bakarrean zure goitza utzi zegora baina ez urronera kanta honen baitan izango zara orotoa Lagun, lagun, egongo gara Ta horrela ez badago bezarkada bat Bezarkada bat bizitzaren zentzua une hau soilik bada ze konturatzerako guztia amaitzen da zergatik lagunei gure esan behar zenba manko zenba negar
Artean zean Iritsi da egoak ireki zelan bizitzaren lehen argizpietan nahitaskoa den bidean erantzan bakarrean zure goitza utziz denboran baina ez urronera kanta honen baitan izango zara oroitoa lagun, lagun egongo gara da horrela ez badago besarkada bat lagun, lagun egongo gara da horrela ez badago besarkada bat Ani solo mucho, ¿no? Anda, eso luego. Ona, uste da? Bueno, lista ondo. Vale, vale. Amorru, Kantu horiek lehen ata genduna, bai? bai, Zalka bat zeo izena, lehen Miranda ez onduna kontzertutan da jendin kantatzen da izan behar gehiagena. Hori, lehen urtin gureko harriako bat hiluan, da, bueno, batano genuen amistari izan behar taldegu behakin, da, ari atontago kantuaek. Orduan, eukidik bere zea izan behar, bere eraino, bere, bai, zan, jendingan, da, jundego bati neu kantu nolan ez, etzeo, zuzenki berri horren behai lotu daun berrik ez, da orduan jendike berera lotzeik behan ezagunekin no paso zaizkonakin, eta ni uste jendik eixenak kanta hori horretik joula ez. Bai, gu egia letran badela pista batzuk, ez? Behain deku, garbi. Dagina ulertzo eta bar, eta, bueno, gero esan berra hobetan ez dela kantatzen pusketa danak oina, orduan, bueno, fallu eta xe justibia, Lazen, moten, lehen gindek. nahi huela pasatzen zitek, en plan, beti zoze faiatu, en plan, ez da nahi kulpio ezela, ez da nahi kulpio egin baizik, eta azkenin espaldima ire betiko lana normala, gauz egon du ezertetzi horret izateat. Gusto da hona baitzen, normalin ez dia dana haitzen, gaur ez dia dana haitxu, baina lan zaile jarri uste gero klipe atatzeko, normalin azkenin minutu bateo klipe atatzea, más o menos, promo bezala Instagramea, TikTokea eta hola isotzeko, da betu berko esota ze parte aukeratzea den, ze... Gitarra parte bat indau, tipo, ez? Bargau, tipo, nahiz ezo moztien. Hor gitarra, gehiago, ez? Bilo, igual ez da. Gitarra aldetik izango jau. Bueno, ikusi behar da zeinek tirilezik ingeixo. Honekin azkene bat alea pasatzea ditu, bale? Ja, 48 minutu itxik, demoraldi berri honetan ja pixket motzoekin intentatzeat, ze ordu terdi, ordu eta berroei luze atzek jendiek blokin ikusteko, zaiat, igual batzuk ez ez baina orokorrin ordu eta hamar, ordu eta laur den maksimoa inauetzen. Vale? Orduan, oin galdera hauenak ditu pixket zuen influentzia ezautzeo, vale? Naiz da igual, Imanol Behasen kantu ez jo, imaginatzea, dekustoko zatxigela kantu batzu gaitzi, ez? Orduan, leleo galderia, talde favoritua, nahi jakin. Baseak galderela zaieala, baina hoi. Netzo, ez? Vale. Zutar. Vamos! Ja, hortan bane ere ekipo honitzen. Hori. Ni gezki zona gezki ez, baina berritxarrak hasierako parte handi bat. Izatea berritxarrak jaio musika hil arte. Bai, horren guron. Azkeneo CD-etagu bagutzen gehi hori bai, baina bai. Erdiko gutxina ezatek. Erdiko gutxinaz, nahi gaitzen ditu hori jaio musika hil horrak, baina gero infrasoinuak eta
hon ez da, izan da, beste hiru CD o hiru... Denbora poligrafo bakarra. Ba hor, kanto selekto batzu bai, ez? Baina beste batzuk adibidez, ez da, eskuak aldan CD-in izena, no, seguro. Eskuak ukabilak. Eskuak ukabilak, ba, CD hori adibidez praktikamente osua, eta, bueno, beste bat o bestere, depende baita ez, momentu eta ze... Ja. Baina bai, berri txarra ez, no? Eta disko favorito bat? Hau zailok, Asuntu olaziok. A ver, nik ez A ver, gaiak, esan nahi uste disko favorito bat. Ez da uste zertan esan. Uretzeak galdera gu estila errezak. nik azken aldixen, bueno, aurten igual ez hainbeste, baina aurreko urtin da bai, disku hola osoik guztua juetena izendek, Lierren hemen erentzuka gaude, adibidez. Hori asko gustatziztek. Lier nandon pana hundixen hau eta Bai, eske... gustatziztek. Hostia. Bueno, nik bariatzate ez da, izan hola aldaken, baina, eta ez da euskalduna, orduan, bueno, berri txarragen eskua ukaia esatik pentsen, baina pixka bariatzatik Billy Talent, Bai, zonatzi izenak. This is how it works, uste dala, oez, ne? Segundu baten, bueno, barkak igual ez da oso telebizioa. Bai, lasai zauztek telebizioa, en plan, ni diru izte dirazten hemen, ez da? A ver, baina interneta egin imer baita. Hostia, no barga. Bai, a ver, Billy Talent, eta CD-in izena, gaina... Ez, Billy Talent da izena. This is how it works, kantu hon hori. Vale? Igual, kantotan nahi bantzeu, baina... Ondo tortzitek izan da hori, ze hori nahi da kantu favoritua. Jo, O, kantu bat gustatzen zauztena, ez hau ezertan favoritu izan berri, ulertzea ez dela erresa, aukeratzea. Nik izan behar, hau irizanean, bere araixen, baina iritziztek zutagarren kantoat oso infravalora o ez da nahi ezaune, nahi esian zea, kantue lepo gustatziztek. Batik bat, azerako riff hori eta iritziztek, da ni usteak graute da hon bezala izateatik badala, Etxaiat, sonidu kisto inderra dagoela iritziztek. Hori, zehazio, ez? Disko orixen, hori bizite. Jainko jenu hartanen ustea. Jainko egun artean entziok, bale. Ustea baietz. Vale. Baina, izeno gaina ni zutagarra haitzen hartzen itzen inda, kontzertuta jotea iz da, eniera haitzen kantori, Claro. kontzertutan, Claro. da ez denean. Normali, claro, oie, bete, nahi plazera mateo garri ez dio, baina, ez, kantori, bai, rekomendatziat, ire. Atxute gehiat, seguramente, baina momentu duna akordatzen. Hostia. Bueno, gela neuria olau bat, berri txarraken olau kanto bat. Ez da gizon favorito ya, baina hotzea guretzen. Hau daik pixket jagit jo zuen guztu zein din, en plan, etxau ezertan izen behar. Ire kantu favoritu ez baldimak benetan, ire familie guztixe, zea bileku gonau, ez da, bai. Zai, eze kantu golat gustatzen zaken, hasi baz. Bale, zein ez zuen guilty pleasure? Lan baki uste nahi huel sozialki o zuen inguruen hori aitzi ez uala onartute ongo, baino guztat ez hauztela. Nik aiz naiz eta igual metala aitzea jau, igual ez thrash metalo, baina metala bai. Baina beta justu bestaldin da hon roi akustiku, ez? Ez da, nahi leiban kantu gustatzea egez, o... Hori oso guilty pleasure da, Antonio Vega, hola gauzak gustatzea gaitzi, ez? Incluso batzutan rollo hau ja bai da lau, bota baina delinkuentez raro idaztea da, tipo rumba, igual ez autu gustatzen. Ez zizuratzen nahi. Kanto bat oso rumbero tipo horta gustatzea. Nik adibidez, lehen gortein Spotifyko izate urteko pasu han ertentzitean, oso gustu haitzean, La Quinta Estación. Me muero por besarte. Hori guan, ez? Ez especialmente, baina, bai. Ja, oin ez etzetatei. Bai. Oin zabe bi galdera, hau ditu, euskixe hoi jargixe zer tipoa, bale? Zer duzten aso. Lertxundi o Mikel Laboa? Galdera baldo garra. Zeba?
Galdera honek, lertxundi lagoa olete izen berdi. Ja, baino... Ez, lertzen dio lagoa. Ileten alde, gire erantzune, ire erantzune lete Ni baldima... lete alde. Vale, ba, ilete. Ni lete, garbi gaina. Ni laboa, ez datate baino... Antzea. Esateatik zimaz, arrazoi konkretu gabe. Bai, arrazoi konkretioa da. Vale, eta hain beste tipo ontago galderi, Metallica o Megadeth? Ni garbi. Nik bai, baina bazdean nondik egon hau. Ni txin jundi, ni galderi ideat, hau, zein duzten aso. Venga, Ni Metallica. ni Megadeth. Zeatik? Ni Metallica txek gustatzen. Ez, Ez. Ze oso mozioa, kanto bat dut bai, baina ez da kanto bat rausten egin itzitun, ez? Kontzertak bai. jonitzen, da talde batzuk igual kanto sueltu batzuk gustatzen ez, baina haitzen azten ezin ditu denbora asko nahi dut, da ez da gorputze eskatzen zoz ez, gero berriz haitzeko ez. Ba, nik Metallica egin izen nuen nire lehenengo eta grupu ezago hau rollo hortan ez, roka o metala o dana dalagoa, eta alde hortatik Megadeth ikiston koskik entzezio, alde sentimentala o lehenengo Iretzat. haitxun ditun bezala ez. Bai. Gero, egizedek, igon Megadethen kantua itzitu eta igon musikalki dan hitze, baina... Ala egitze. Bai ez? Bai. Bazeo koska bat. Bai. Baina nahi besti gehiago alatze iztek eta oin digene, nik izan hori dezenta hitzetela, Ni gust... Baina haitze oitura hondi hitzeu gara, baina ahotsa adibidez, asko zerrezo zartze izte Metallica gara. Bai, eske Megadeth egun ahotsa, ahots timbre berezixedek, eta nik ulertzea jende asko ditzako la gustatzen, ez dela timbre agradable bat. Bai. Horregatik. De hecho, kuriosia bezala ibiltzen egan, bueno, patxa o amplifika horiko, die Megadetheko kiko loure o Loureiro. Loureiro, ba. Horren patxa kopiauta adibidez. Bueno, enaiz oso fanaren Megadethena, Ja, bueno. Hau galde iritea, zimaz, betekelago betiko burruke hori, ez? Euskal Herri mailan lertxundita lagoa eken bezala, mundu mailan de Metallica Megadeth. Vale, ze kontzerto falta zauzte ikusteko? Ni bi izango txepa. Ez aizte bi, naldimak. Lehena, bere araixen lepo haitzen ulago eta nire biziko grupotago bat izen dalago, Mendeko itxua. Mendeko itxua asko aioeanik, emozionalen hori. Mendeko itxua asko aioeanik, eta nik kontuatzeago joila joan. Ja, nei ikusi nitxian, baino... Paseo pena hori, haitu ez izenana, porque oindik haitzitxean, eta, bueno, isak eta hauek, etxoa traktui behar egin, baina, bueno, nahi lehun zundala honek juk, eta, nego gertu bilat tokatze izte galderdi hortatik, eta ikusi gogan guztua ezagun itxoe, favorez kontzertua jotzea. Ja, ni jugo nahu, Ba, nire... Ni mendeko oso fana nahu nire. Bai, mendeko itxua bat, eta besti hola, penik gauziteko gaite, ACDC haitu ez izena da. Ni oso pena hori. Izatea Imanol. Ja. Ni suertez, enez kontzertu asko dute, baina suertez System of Down aitzaian itzen duntzet, Linkin Park bai, Five Finger Death Punch edo lagozak. Nik epi ez, bat, igual pixka esalerri zian, baina nahi eskorbuta etzik gustatzen direkto. Nei gustavo zireana. Gero ez da irrealia izima gustavo zion, Igual 10 minutu onda kanpoa, baina behintzet aukeri eukidek, ez? Aitzeko? Eta gero bestia igual gure gertuo, estilo atletiko, bueno, ez da estilo atletik. Kuraia gustavo ziren aitzia. Latza. Momentu bat emai uste, kaldera bat uste, zehun berrazoa momentu baten, nahiat Dream Team bat, bale? Gitarrista, baterista, bajista, hola, talde bat sortzi ez zuen guztuin, ontsen hau, bale? Barkau, ontsen hau. Behintzen, jendintzak eldiugok. Venga, Ia zei. Nik gitarristak, hortiak zio bat jo, ez? Errezerak gure hori gozio. Gitarristak, bueno, nik bajistire. nik gitarristak Paul Gilbert sartu inberdeat nire etzago izen dena atik, esan bai hau, igual gehizena
konsumio den solisti izango ban, Mhm. eta beste gitarristie... beste gitarristie... Claro, Satriani eta gustatzen izan, baina etxea grupo ebelin jartzeko Gitarrista denek. Gilbert eta Satriani, ez, bi gitarrista gitarra, egin berdi, bai. Gure grupune horren alde honitxean, da besti nire bai. Gorosabel behare bai. Paul Gilbert da Miguel Lazcano, jarri otxo. Gitarrista, bale, ni gitarrista Uojo, jarri honuga. Bai? Eta biharro gitarrista bai bala, Aitor Gorosabele bai, bueno, bai, horiek, bilek eskualdu nahi hor. Bai, txea, azkenin honen nahi behar itzago jugo, ez? Ez, nahi gustatzen gero, Bai. gehiena gustatzen gero. Kampa behira, nahiz holan fana, ez, gitarrista batean fana, ez. Bajisti zein dago, bai. Bajista, Flea. Zegoa, Red Hotegoa. Bai. Bai. Hoxe izan berkea, nire? Osea, bauan bestia. Dejuko bajistire harra, baina honi izena zein dan suertea. Bai, magareten, someu famaz bintzeto... Ez da, horrek... Osea, nivelez izan bai hau, bauela rekonozimento bat, ez? Bueltan nahu, barkau. Azai. Ez que, netzki egiltzeipe gundepa kalea eta ati iritza humor izan diat. Interesantea galduek, gitarristatik hasia ju eta... Eta? Nik zatenean bat Paul Gilbert izen bertzula, netzau izen denatik. Osea, gehixena konsumidu duten zei izendek, solistia. Gero, zaten joan, Gilbert eta Satriani itxat, zenbatean jo kompatibili dien, nola grupo iguali, baina... Engozia, osea. Osea. Engozia. Lazkano tarea aipatzin nahi, ni 14 urten euskela... Lasai, Hainku. lasai zeugigo aukeria. On trintimeni ez dialdatxua, nio aurra zeigo jau, eta gero aukiko uste aukera, zeskako iztet post gitarrista internazionalki gustatzen zeustenak eta beste poste euskal herri mailan. Boste alau herri etziok. Ontxe bota hori uste galderi, bega ja botatazio galderia. Bost gitarrista internazionalki gustatzen zeustenak, eta beste bost. Gilbert, Satriani. Zein jamartxea iso. Muy bien. Entonces, Spotify grupo y tire caos, no sé, atado yo. A ver. Hostia, viva Susket. Eric Clapton bat. Asko haitzean, Eric Clapton. Eta... Zea bestie. Mark Knopfler. Marrofler. Hoxe behintzet, jarri hon txiki. Bat faltazak. Ba, igual Rage gustatzen atelago Morelos hartu gehu. Hala. Zaila. Nik Nuno Betancourt, Nestremekoa, Ei, tema palmutin eta baita asko gutze dago, gustatzen. Gero, igual bendala urte batzuk, igual estilo frustiante, o bizika ez da eta junda Jimi Hendrix behar bai. Gero izena bitzen ditzen, baina zagoratzen bain, Polifia o... Tim Henson. Tim itzan bizenak horretzen. Eta... Bosgarrena... Ba, txio, zara. Nei Tim Hensone bildurre bat ezik, tio. Hor lagoiat. Tiporrek bildurre bat ezik. Bildurre bat ezik. Increíble, Eta ero bosgarrena, ez da, izan. Bueno, Steve Vai olaz, Bai, ni bala, monon, Steve, oin zamernean, bostegu gauta gara zamernean. Ez dena esan, Nik, bostu horiek. hau anekdota bezala, Steve Vai ben bilua gaunitxean, bere kontzertu eguztea Santanan, ondara urte desente, 2018 izango duan. Da, zera, tipu gitezean, publiko jendi iso, ez, da, egin, nola, ahotsakin haukin egin bateri ritmo bat. Araun bat, tupa, lo que sea. Bestik, ik bajuna izak da, zeban, piripin, pin, pam, paran, hola, hasi joan kantu etxen bezala, ez da, azkeneo tipu izan zuan, venga, oinik melodixe kantau. Da, tipu hasi joan melodixe kantatzen da lepo desafinatze zian, tipuk. Da, Stevei putezeme baek, zeintzian, da, palankikin desafinie klabau. Ai,
Da peñi deskojonatzen, jendi parrez, en plan, hoi sobrada zarra, eske hori ez sobradi, ja estek, zera, tipo batek melodi batek kantatzeik melodixe imitatzeo gaia izela, eske palankikin desafin imitatzeo gaia iz, eske exagerau ez eroan, exagerau. Ja, elite mundiala, jo Bai, izatea, bai. ja, Bai, hau beste, bai. Eta Euskal Herri mailan beste bost? buah. Gorosabel, Lazkano, Zubila gustatzen iztek, Aitor esan duke, nire lehuzua, Amarko jau, nire referentie izentek, esango jau, eta Aimar, bai, Aimar gatiuko ere, bai. Gatiuko Aimar. Puf. Piston klasia. Puf, ni, berbenako, euritan dantzan atatzen nahi nauk, ostia puta kantu hori, Ostia puta kantu hori, Bai, kantu askotan, bai. Oso ondo jotzeik, oso ondo jotzeik. Baina nire garra, bosken duitxet. Iguela esan lege txik. Nik, bai, igual euskaraz, Wojo esan edeno, Wojo gustatzen, Gero, Ekaitz, lehen beltza guztala. Ekaitz Garmendia. Garmendia, bai. Ostia, ja, eske neo izenak ina, nahiz oso, Taldegu esan lege laketxio problemaik. Gure taldegua? Atiola ere bai, ez, hori bosgarren jartzen, baina, bueno, Atiola, hirugarren, gero Aimar, azkenein, kristonago gitarristak oso nago proiektu egiten hoitzi, kristonago gitarristak eta Aimar, Atiola eta Wojo. Atiola lehenen, rankinen ezio. Azien, ez zertan. Ez, edan. Vale. Eta ja goazen matxe beste galdera hola klabea, ze ja hori, ordue pasau di hau, ja laste bukatzen guatzuk. Nahi dira jakin, hori, nik itxea la resistencia galderi, oin la revuelta galderi izango ban, igualdik, baina niztea nahi jakin bankun zer dirua gausten, nahi jakin, momentu hontan, vale? Zenbat gitarra daukit eusten, eta zenbat pau dit eusten, gitarra hosetago bako hitze. Neri motzaiz, no? Ia hasi o ni hasi nahi gana? Hasi. Ni zaugat, ni gitarrei jotzen hasi nitzenin, lehen guzu Aitor, iPodea diru aldiz, izan behar, iparra izan jotzen zian gara hartan, eta ni hasi nitzean, neko arleago batek lahatako gitarra batekin. Eta urtetako erreal hauzitean Aitorrek gitarra bat. Eta erreal hauzitean, intzian hau gitarra hau dek, basuran topauzian, ez hau, gitarria, da intzian, piezak eta aldau, beha eta bere launen hartin da zeuzkena, puentien, itxea zenena, pastilla guztia Lazkanon egila, Lazkanon zarren batzuko. Eta beha pintauzian da barra, hauxe erreal hauzitean. Iba, latza Bai. Oso latza Bai. Baina, kariño espeziala, horreat izango, jo. Eta, oina azken aldi zen, pastillatako zea. Selektoria. Eta pixke fallatzen da hasizitek. Eta, bueno, arrela horrentza bat, jo. Da, gitarra berria dira usteo taia banatxio, baina, bueno, momentu nago behar izango bat, ez tia bate pau. Baina nik izalduko, Ja, balore sentimentala ondixea, ja. Hau etxio erosteik. Ja. Eta, hoxe, kuriosia hoxe. Basuran pilauteko dala, eta gero Aitorrek tuneauteko, zan behar. Latza. Horun beste danak irik ditu, ez, Miranda? Borratzin dauden beste danak. Estrato tipoa bezala, baina ez estrature, txea zera. Forma raruz hauek, superestrato, bai, forma raruz hauek. Tipoko, ez, haure parkera egitze bat. Bai, hori raru, Txea zera. Bale, nik eukitzez sei. Ja. Azkar resumitzeko txarra gantzen, lehena gitarra klasiko bat, mabi urtein horrela ziena, baina nuna nintzen hasi jotzen. Gero, hori ez dira hotzi hoz, ez da hemen, baina gambaran ezan zartuta. Gero gitarra elektriko bat, egun euro nola erosien eskaz bat. Akademia gotako bat, ez?
Bai, ze marka baina bai oso... Eta gero, hau, SG estandar bat, 2010, gitarri hasita uste bete baino lehenago. Gero akustika, akustik ez du erauzio. Akustika Bai, estandar bat. baja o media, osea. Gero, hau, Drauzen afinota. Presio egin hasia itziten hasten txezatea. Bale, naldi me hau zer, ESP baek o LTD baek? ESP. ESP bat. Orduan, Imaginablekia tordun zen bale show du. Bota. hau bere momentuan, SG-a, bere momentuan, 1.000 euro aiatzen. Bueno. Erosien izizko zute garestillo. Ondo atauan. Bai, haure oso ondo dana. 1.700 da gutxi. Nahiko ondo. Eta, osea ez, xelebran esan hori diferentena dala, ze azkenien mastile body through eta bar ez. Drauzen afinota, orduan momentu nahuek egin ez da egu kantoik, Drauzen, orduan... Oindi. Drauzen horren, ez da egu orduan hori. Gero akustikie, iruren obiron erosion, maien dala 12 urteo. Egile esan kantu nideak totan akustian atatzen dut, eskura gatzen da. Eta gero indala, zati urte? Gutxi izan, ez? Urte eta pasa, ez da izan. Kontzertu dago bigarro gitarra nahi soki puzka ezkeo gitzatik. Bazpare, bai. Bigarren gitarrak. Bai, baina esan berez kontzertua behira. Eta zer, Gibson Standard 60 Amburs. Hori, 1000, 1006. Ez, haure presio zonden zen. Hostia, hori zau suertiei. Oin 2006 den uste dela. Hori izatea. Eta nik erosion 2000 egun. Bai, hola bat. 2000 egun hori. Bara. Ze gaina xele hori, behotuta biharro gitarra erostien, hori kontzertu bat batiz bat, ez? Zoki puskazko, eta Les Paulekin, Bai, xeko egin. Les Paulekin aspalditik nahi hori, ez? Estetikoki. Eta ostegun baten 2000 egunen zaun gitarra bat, ostirel baten, erostea jutinenen, bihurtu zen 2000 zazpiruna jasi momentu baten, lokura bat. Eta jointzen zain, ostia, erosen tal, atzo 2000 egunen zain tal, eta zentzen balare. Hori nun? Zer datan? Hoi txikula. Txirula, na? Bai. Eta besti ere presio oso datan, ze txilua erosen baita tipo descuento, ez da, noen zidan Black November, hola, gauzun batekin. Ez zan Black Friday, baiziketan, azan aste osoa denez abratzen zure izan. Eta horretik gaur 1000 no? Eta hori uste, zoze garesti joala, ez? Bai, oin danazio garesti gorokorrin. Oin danazio garesti. Bale, azkeno galderi ingo justet, bale? Honegin lago ego, azkeno galderi eta gero beste gauzetxo bat eskauko justet bat jaban jo. Nahi jakin zuen amorruen undaon, oin arte zuen guztu gaitzen egon gatuk, hori nahi jakin zuen amorruen undaon ze etzausten gustatzen. Galderi zehaztuko justet, bale? Emango aldi mani uste ontsi bertan aukerie, mundu mailan, Euskal Herri mailan, nahi usten mailan, talde, artista bat eta bere diskografio zue borratzeko, zein aukera gozen ukete? Bai. Neuko egin esan CD mailan ez da eta morruik. Nezan nenun esango inoi izango diskografia 12 bat borratzeo. Bada egile, nea morruk gehiago atorrela direktoko interpretazio eta ez. Direktuen backing tracka jarri bakarrik, eta autotunein kantau, eta listo. Nea morruk gehiago hortik jo, musika kompozizioan ulertu lehet, ez? Gauza digitalak o autotune ibiltzio nahi dana, azkenin estilo markatzen goz bat izin legela hau, baina direkto mailan pixet bai ematetela amorru bat, bueno. Bai, nik hortik segikoia nik, hori, bai, da hori erostea eta hausnatxo horrein, baina hori dira amorro iso ematezik, jendi horien eta publikoek merituekiko dauken kriterizio ez. Zago jau, ikauz badek hori eiteula eta ondo sonatzei eta kontzertun disfrutatzei eta bale, oso ondo. Eta kanture latza igual. Igual ez seguramente. Baina horri direkto bezala
jendik ematezion lixue o meritue, iritsiztek zutan hartzen, txio. Baina, igeri ez da kontraela backing trackan kontra, esan... Ulertzeat. Bakarrik backing track hauti, ona esan play eman, kantau autotune egin eta aurrean. Backing tracka, bueno, onlegio ez, goza betetzeko, o... Ez da, gozau igoli legek, baina... Meritu ez dagoela. Balatzago meritu, Ja. Hementxe utziko jau. Eskerrik asko, gonbidapena onartzeatik. Espereak guztua ongo zeginetela, espere baietz. Igande atzalde baten hemen orduete pasa, itzeien ordu eta laurden gitxik, baina aurretik egontzaten denbori ere basakiat importantia dela, eta alde hortatik eskertzeiat tarte hau hartu izena nerein pixket frikierteran jarduteo gitarriatik. Eta eskako izuten azkeneko kontu edek, zehoze jotzeo, bizion hartin, eta nizuen gainetik improviseango jat. Igual oso ondo ertengok, igual oso gaizki. Bueno. Baina hoitzak, ez dela... Nei zozer Gure kanton bateko gazen bat, raru jotzen. Joizak zehoze raru, Xera korri joitzak. Ego joizak, nik Julio gona. Vale? Zeberez hau akustiko, baina... Nik basiko, ganeak, joizak. Ni basiko, Desafío. Hortxe utziko jau, eharki daudek. Eskerrik asko. Guzti zela, guzti zela jo. Harri.